gauz Gerniken, laugarren ebia estina azokan, elkartu gara ebia eratzen dugun 18 zentrek, ize 1000 ikasle, ize un proiektu eta ikastetxe bakotxetik ekarri dugu, egunerokotasunen ikastola bakotxein zerreitzen dugun erakusteko, ez? Eta holan, bat abestiri erakusten dutzagu zerreiten dugun eta holan aldugu ikasi. Eta batez bebai gure familizek izan ditzizen konstiente, zerako goazek eta zerako aukerak emoten dutzen zen euren familizek, euren ikaslieri. Satelite artifiziala legorekin diseinatuta eta eraikita dago. Programazioa egiteko Lego programarekin pentsatzen du. Badau, hezkuntza reglatu dena 0-16, eta hor dekoguz bai HHko proiektuek, LHko proiektuek eta DBHko proiektuek, non robotikakogaz, biologiako proiektukaz, zientzekaz lotute, matematikagaz, eta gero gure FPQep bai, ekarri dabez euren proiektuek, ez? Daukagu taula periodikoa, zelulak eta gure teknoproiektua. Osasun zentro batean oinarrituta dago, eta hainbat ikasgaietan egin dugula osasun zentroa osatzeko. Estina azken baten da Science, Technology, Engineering, Art eta Matematika, ez? Negatibo. Eta horrekaz lotutako proiektu danak ekarri dabez. Bai, askotan pentsatzen lotuten dugu robotikagaz, baina zientza mundu importanti da, matematika mundu importantia, eta arte be bai, ez? Arte QB oso garrantzitsua da. Estinen lantzen dizen, erronka modun emoten dizen asignaturetan, ikaslein emoten dutxe aukerie horreri erronkari aurre egiteko. Ze bizitzen aurkituko dabez pi bat erronka, eta orduen, holan, estrategiz ekartzen dabez, horreri erronkak, etorkizuneko erronkak eukiko dabezenari aurre egoteko.